Bueno, datozte UPV ingenierostik, UPV Ingenieros, Fórmula Student. ¿Dónde vais, chicos? ¿Dónde vais? ¿Dónde vais? Si hay un montón de presentaciones todavía. ¿O qué? Os voy a pedir una cosa. Luego hay examen de esto, ¿eh? Luego hay examen. Así que hay que estar atento, pendiente. Porfi. Vamos a respetar al que está en el escenario y le vamos a prestar atención. ¿Vale? Bye. Somos muchos. Lo hacemos rápido, pero somos muchos. ¿Ondo? Venga, va. Fórmula Student. ¿Tenemos por ahí a Gorane? ¿Sí? Fuertes aplausos para ella. Haz tu micrófono a Gorane. Más que conocidos ya, ¿eh? Y conocidas. ¿Os gustan los coches? ¿Los Fórmula 1? Eso sí, ¿no? ¿Sí? Adelante, cuando quieras, Gorane. Seri. Bueno, nire izena Gorane da, eta esan duen moduan, Bilboko ingenieritza eskolatik gatoz, Fórmula Student Bizkaia taldetik, eta, bueno, galdetu dizue, ia kotxeak gustatzen zaizkizuen, eta baietz esan duzu, ez da? Bai, kotxeak gustatzen zaizkizue. Eta holango kotxeak, bai, ez da? Bueno, gu ikasle talde bat gara, 60 ikasle edo formatzen dugu proiektu hau, eta urtero holango kotxe bat egiten dugu. Guk diseinatu, fabrikatu eta montatu egiten dugu, eta baita gero lehiaketetara goaz kotxe honekin. Aurkezpena... Bai, beira, hartu. Bale. Bueno, hemen ikusten duzue garen taldea, jende pilo bat gara eta urtero aldatzen doa jende taldea. Normalean, 60 ikasle gauz proiektuan eta 4 irakasle guri irakasten eta antolakuntzan laguntzen. Irakaskuntza eredu berezi bat da, egiten duguna, ingenieritza eskolaren parte den proiektu bat da, eta, bueno, saiatzen garena da, praktikaren bidez ikastea, ezta? Klasetan ikusten dugun dana, gero praktikan ipintzen dugu proiektu honetan. Eta, bueno, kotxea da, esaten dugun bezala, eskusa modukoa. Atzean dagoen guztia da guri interesatzen zaiguna, ezta? Ikasten duguna proiektuan eta bueno, lantzen dugun gauza guztiak. Proiektu honetan, enpresa modu batean lan egiten dugu, enpresa bat izango balitz bezala, eta bakoitza badauka bere ardura. Sartzen garenean proiektuan rookies moduan sartzen gara, eta bueno, ikasten gaude denbora horretan zehar, urte batez edo ikasten gaude, eta gero behin gauza asko dakigunean, ja pasatzen gara beste maila batera edo beste gauza batzuk egitera proiektuan bertan. Talde lana sustatzen dugu, talde lanean egin behar dugu beti, dano batera egin behar dugu lan, eta, bueno, baita esan duguna, klasetan ikusten dugun teoria hori, gero praktikan ipintzen dugu eta kotxe bat osatzen dugu. Esan dugun bezala, Fórmula Student bada Europa mailako lehiaketa oso handi bat, Europako unibertsitate asko parte hartzen dute, eta gero badaude lehiaketa asko. Hain zuzen, 8 uste dut dauzela gaur egun, eta ikusten duzuen moduan, Europatik sakabanatuta dauz, Austrian dau bat, Alemanian, Ingalaterran, eta baita hemen Montmelo zirkuitoan, ere, normalean, formula bateko zirkuitoak dira, igual ezagutzen duzue baten bat, Silverstoneko zirkuitoa edo hainbeste dauz, eta gure kasuan, Ingalaterrako zirkuitora goaz, eta baita Montmelo zirkuitura. Proba hauek, beti kotxea ibili egiten da, baina baita ere, badaude beste proba batzuk estatikoak direzena. Ingenieri moduan, frogatu behar dugu edo esan behar diegu hariei, zelango kotxea egiten dugun, gure kotxea zergatik dan onena gauza batzuetan edo beste arlo batzuetan, eta orduan baditugu proba desberdinak. Hor ikusten duzu zenbat probaz ditugun, eta bakoitzak zenbat puntu ematen dizkigun. Orduan, gero, puntuazio dana batuta, gero, ia zein dan lehiaketaren kotxerik onena. Eta orain, igual, ikusi aldugu bideo bat... Bai, hortze dau bideoa. Gorane, luego les tienes que hacer alguna pregunta, gero galdetu zerbaitea adi egon diren ala ez, jakiteko. Bakarrik jakiteko, Tenéis aquí una pedazo de ingeniera, aprovechadle, preguntad lo que queráis. Coches, que eso mola, ¿no? Que si Montmeló... Zer gehiago esan duzu, Montmeló eta? Silverstone. Eta Silverstone. Cuidado.
That's right. That is very quick. What is the time? 4.36. The maximum possible event score. Congratulations, Car 48, University of the Basque Country. Bueno, baten bat galdetu du hortikia irabazi dugun. Bai, aurreko urteko kotxea, gure kategorian elektrikoa den kotxetan irabazlea izan zen Silverstonen, eta bertan ikusi duzue, zelan sari hori hartu gendun, eta oso pozik, eskerrik asko. Aurreko urteetako lana da, ez da bakarrik aurreko kurtsoetako ikasleen lana, 2006tik dagoen proiektua da, hemen daukagu zelango kotxeak joan garezen egiten 2006tik aurrera. 2012an egin gendun salto, aurretik bete indugulako konbustiozeko kotxe bat. Oin ja elektrikoak hasi ginen egiten 2012tik aurrera, eta hor ikusten duzue zelan izan direzen gure kotxe danak. Eta azkenengoa, irabazlea esango genuke. Txaron, atxera. No, que lo he quitado sin querer, quería seguir, darle para atrás. Eta hemen daukazue sariak, zer irabazi gendun. Silverstonen lehengoak geratu ginen gure kategorian, eta baita ere, badaukagu beste proiektu paralelo bat, kotxe autonomo bat egiten dugula. Kotxea bera bakarrik ibiltzen dauela, ez du behar gidaririk. Eta, bertan ere, 2. urtea izan da lehiaketa horretan, eta 9. geratu ginen, oso pozik bebai. Eta, gero, sari txikitzu batzuk mentzionatu nahi ditugu, eta kotxerik askarrena gara, aurreko urtean kotxerik askarrena izan ginen, eta, efizientzean puntuaziorik onena jaso zuena. Eta, gero badaude beste probat batzuk ere, modeloen negozio bat aurkestea eta holango gauzak bebai, eta, 2. eta 4. postuetan gelditu ginen. Hau da, komentatu dizuedana, daukagun kotxe autonomo bat. Kotxea bera bakarrik ibiltzen dau, gidaririk gabe. Orduan, badaukagu proiektu nagusia esango genuke, ikusi duzuen kotxea, eta gero badaukagu 2. proiektu bat, hau dana. Eta oindala urte gitziagoa hasi izana, baina, badaude apurka-apurka pausotxoak ematen eta lana aurrera eramaten. Hau da, kotxea, konpetizioak kotxea ematen digu, baina guk egiten duguna da sentsore guztiak jarri eta programatu kotxea bera bakarrik ibili ahal izateko. Orduan, informatika gustatzen baiatzu edo lango gauzak, bada proiektuaren zatitzu bat oso interesgarria dena eta lorpen handiak lortu dituela lehiaketetan bebai. Eta, orain daukagu beste bideo bat. Bideo hau da aurreko urteko ekitaldi bat egin genuena, Bilbotik kotxea atera sana jende guztiari erakusteko. El PSV 2024 toma 33.
Bueno, eta hau izan da aurreko urteko ekitaldia, igual batek hemendik kaletik ikusi du noizbait kotxe hori. Bai? Bueno, bestela aurrengo urtean bai aterako gara kotxe berriarekin, osake prest egon barzarete gure sare sozialak begiratzen, ia noiz aterako garen. Eta, bueno, amaitzeko esateko, hori, gu ikasleak garela, guk dana diseinatu, montatu eta fabrikatu egiten dugula, eta gero lehen ikusi dugun bezala lehiaketetara goazela, baina baita ere, beste enpresa batzuekin egiten dugula lan, eta batzuetan ere FP-ekin lan egiten dugula. Osea, hemen zaudeten askok, segurazki, kotxe honen piezaren bat egin duzuela, edo egingo duzuela FP batera sartzen zaretenean. Orduen, hori da, bakarrik esatea proiektua oso polita dela eta unibertsitatean behin zauziela ingenieritzako edozein gradutan parte hartzeko gai zaretela edo egin doan lozuela entrevista sartzeko eta hori animatu mundu horretara sartzea oso polita dela eta hori galderarik badaukazue prest erantzuteko. Ez dago galderarik? Ez dago galderarik, pregunta? Galdera tipikoa beti da, gidaria nor dan. Hori ez duzu galdetu gaurkoan. Ni galdetzen dizut, nor da gidaria, normalean? Gu gara ikasleak, gara gidariak. Osea, baten bat igual, urrengo urtetako gidaria izan daiteke, osea, pentsatu ondo. Hori oso polita dala bai. Eta hori ez badago galderarik, eskerrik asko guztioi zuen arretagatik. Txalo bero galderaren txat, zelako orkezpena egin duen, Goranek? Mi esker, Gorane, eskerrik asko.